Kaixo, gaur lapurra eta poliziaren antzerkia egingo dizuegu. Espero dugu gustatzea. Ni Xabier naiz eta antzerki honetan polizia eta bankaria izango naiz. Kaixo, ni Ander naiz eta antzerki honetan polizia eta bankaria izango naiz. Kaixo, ni Eneko naiz eta antzerki honetan lapurra eta irratikoa izango naiz. Behin batean lapur bat bankoara sartu egin zen. Kaixo, ni nago furuna hor. Asko. Baina lapurra gezurra esan zion, liburua lapurtzera joan zen. Pi. Hori nire da! Eta alarma jo zuen. Etorri! Polizia, ikusten baduzuten mutiko bat pistola batekin deitu. Kaixo, gaur lapur bat lapurtu du banko bat, ikusten baduzute deitu bat bira. Eta lapurra hotel batera sartu zen. Hau lapurra da! Eman dirua. Jarriko diot esposa. Eta polizia lapurra hil zuen. Eta polizia bankarioari dirua bueltatu egin zion. Eskerrik asko. Kaixo, gaur lapurra hil dute eta orain poliziarekin hitz egingo dugu. Kaixo, lapurra hiltzea errexea edo zaila izan zen. Zaila izan zen, baina azkenean lortu genuen. Bueno, agur. Eta antzerki hau bukatu da.